Zu jakin duzu, klaro, Mañariko beste batzuk kartzelan egon zirena zuraiterekin? Bueno, Mañaritik kartzelan Siriako... Agirre esan duzu, ezta? Siriako, Agirre? Siriako... Siriako da, bizela. Ebakin, ez tork esatak. Siriako teileria. Felixidar zata, Felixidar zata, Ireneta, bai? Aldape bai, kartzelara... Esan Andren izenak? Zeintzuk esan duzu? Felixa zan, Pepe zetukoanik, pasiuena. Bai. Hain Andrie. Felixa. Felixa eta... Semioin Pepillo zerien, Logroñon zikek. Bai, semia. Eta Felixa ontxil da. Eta kartzelan egon zan, eta zer Felixa eta bera izta bat, Felixa ala Julik Irene zien. Irene bai. Andolina Iturrirako, bai. Eta zer gaitik sartu ezen Andra horret ba? Botu bota bielako, abertzali. Abertzali zilako. Claro. Eta zer kartzelatan egon ziren badakizue? Ni Bilbon Horrek Carmelon, nire kebe lehenengotan Carmelon, baina gero Larreinagan hone bestiok. Carmelo lehenengotan kartzeli izen zuen. Zuen aite Larrinagan egon zan? Zuen aite Larrinagan, ez da? Duda gehizak, Larrinagara behueten zala ama, bai, pentzen duen. Eta atutxa bai, atutxa, Mañariko atutxa famosu, Esteban, atutxen Elias, semietan. Horrepe bai. Da hori, baina nesaten gunatzena, kartzelanatik kartak eta biltzea bizan da, baina zerari, gorontzizak handik. Gorontzizak emoteko zerai, bat emateri zera. Gorontzizak gozegarri, goziar da garriak partzan da bizan da, gozegarri, zen partez. Emoteko, togolo karta, bai, hauziene hango kartak zertu. Bai. Zan, zertzen. Ba, eta gero listi, kartelan, listi, nortzuk urtuen bidabien urrongo honien afusilezako. Arsan baltza, eta gero apuntutean nortzuk hilebiezan. Gura mahuete zan eta nortzuk hilebiezan han neguen. Da familizaz, zima familizaz, joen arata, euren aiketa zedien da, angoskan, jakin barik ezer da. Agertu ikia, listi eguen ipiniken, nortzuk garbitua bizan gauetan. Jode. Feliz esan izango zi, Juli de Irene. Julik Irene. Atutxa kartzelan egoela, beste anekdota bat, atutxako baserrik. Bai. Arran iturri, euren etxeganien, iturri honna, hor, Moarrako bidien, da, zaten, zera, Andreetita, arran iturriko ure karreta zue, urrongo zato zen nien, eta kantin bigaz ara. Jode, eruen baino zan. Guardianak, haua. Euren neurrien dana utzitu. Kendu, aixebe kendu, eta bestik bagustu mundu, orduen, da no berbain, no que zer esan.